Mina Txiki elkarten gaude, eta hemendikan zuzenen udaletxea abituko geha, Tolosar guztiri inauteri zoriontsuko patzea eta inauteri hasiera ematea. Jendea urduri dago, jendea gogokin dago, eta politia izaten da udaletxe ingurun biltzen da jendetzangatikan eta berezia. Kaldererok dira aurrekaria, ja inauteritako prestakuntza guztitan zaude, ilusio horrekin zaude, eta da aurreneko estanda bat bezala, erakusten duena ja badatu zela, ez? Eta niretzako inauterin parte dira, barruan sartzen ditut. Bueno, 25 gradu iragartzen ditut, inauteri guztietarako eguraldi bikaina egingo du. Beraz, ostegun gizeneako pentsatu dugu txistorra eta hori dena digestioa taiteko ez diala oso onak izango. Eta horren partez igual aurten txistorra beharren gazpatxoa o salmorejoa, hori guzti digestioako hobek izaten diala eta. Beraz, animatzen ditugu tabernazale guztiei hori eskatzea eta txistorra galde batea uztea. Hori bai, ondo hidratatutak egotea. Gogoratu, ondo hidratatuta inauteri guztietan. Animo! Kalderatako jantzia da, pixkate egitu, ungariarra, hola pixkate jantzi hori, ez? Nasketa bai. Bueno, nik nire jantzia gauza, parte desente dauzka eta pixkanaka juten da osatzen, ez? Adibidez, gona nire amana zan, nire amak gaztetan ibiltzezuna, eta suposatzen da kalderero jantzia dijoala pixkat zingaro eta hijito haien hortatikan, baina nik uste Tolosan izaera berezi hartzen dula, eta pixkat Tolosan txantxoz jazteko daukagun ohitura honekin, baita ere eransten dizkiou, nik adibidez nire naiz gauza kalea ateratzeko peluka bat gabe, edo holako gauzak, ez? Orduan, pixka bat urtez urte osatzen dijoan jantzi bada nire kasuan behintzat. Bueno, kuadrotako alkandora dauko azpitik, gero txalekoa ere jarri dugu txaketa batekin gainetikan, eta gero pañueloa, eta lepoko batzuk, txapela burun, eta bueno, gero bakoitzan gustura
batzuk zapia jartzen dute burun, beste aurpegia margotzen dute, batzuk ere bizarra ere uzten dute egun hontako, eta bueno, bakoitzak ere pixka aske da nahi duna jartzeko. Batzuna gehiago gustatuko zaizu eta bestena gutxiago, nahi adibidez iruditzen zait Calderón trajeak ez duela izan behar konjuntatua, eta nik hain zuzen saiatzen naiz bilatzen prendak mantoi honek bazun telabeakin egindako gona bat, eta nik ez nun nahi horrekin atera ez. Gustatzen zait ez izatea konjuntatua, baina hori da nire aukera, eta beste batzuk gustatzen zaie konjuntatuko, eta bueno, bakoitzak bere tokea ematen dio.